Ostegunean, kluster egunaren beste edizio bat antolatu zuten. Eta beti bezala, Basque Food Cluster izan zen antolatzailea, Euskadiko elikadura katearen erreferentziazko elkartea. Gainera, aurten klusterraren 15. urteurrena ospatzen ari dira. 15 urte gure herriko elikagaien enpresen lehiakortasuna eta balioa bultzatzen. Asteko, batzar nagusia ateak itxita bildu zen, eta ondoren, jardunaldi profesionalari ekiteko sektorearen etorkizunean jarri zuten begirada, merkatuan lehiakorrak izateen jarraitzeko enpresek aurre egin beharreko erronka nagusiak mahai gainean jarrita. Manu Giner, Basque Food Clusterreko presidenteak hasi zuen jardunaldia, eta ondoren Cesar Balenkosok hartu zuen hitza, Kantar World Paneleko Consumer Insight atalaren zuzendariak. Jon Ander Egaña zuzendariak mahai ingurua moderatu zuen eta itzalandiko 3 enpresa arduradun izan zituen parte hartzaile. Rosa Carabel, Eroski taldekoa, Santiago Ortiz de Zárate Ortiz Kontserba lantegiko zuzendari nagusia eta Juan Carlos Antolín, SEA Ostalaritzako presidentea. Arantxa Tapia sailburuak eman zion amaiera jardunaldiari. Kluster eguna amaitzeko, bazkide diren enpresek euren produktuak eta zerbitzuak eman zituzten ezagutzera. 60 estan batu ziren erakusketan eta une horretan solasean aritu ginen eguneko protagonistekin. Euskal elikadura katea barne produktu gordinaren 10% dela azpimarratu zuen Arantxa Tapiak eta sektoreak aukera handiak dituela. Nik uste kontsideratzen baldin badegu balio kate osoan, katebegi guztiak, gutxi gora bera gure barne produktu gordinaren 10% suposatzen du, sektore guzti honek, eta ikusten dugu oso positibo dagoela, oso baikor dagoela, proiektu berriekin, eta momentu honetan erronkak izan daitezkenak eta arrisku bezala kontsidera daitezkenak, nik uste sektore honek daukala indarra, aukerak ikusteko produktu berriak, kalitatezkoak, gauza berriak, ondo eginak, bertako produktuekin ikusi besterik ez dago, eta etorkizun ikaragarria izan dezakela sektore honek, benetan jarraitze badu orain hartu duen bidea eta horretarako gaude. Basque Food Clusterrek 15 urte hauetan izan duen bilakaeraz eta hazkundeaz hitz egin zigun Jon Ander Egañak. 2009an sortu ginenean, oso enpresak gutxi ginen, balore katearen kontzeptua ere zegon eginda, eta 15 urte hauetan hori lortu dugu, ezta? Azken finean, elikadurako sektorea, sektore garrantzitsu bat izatea, eta azken finean, beraiek daukaten behar izan guztiak entzun, ikasi, eta erantzun bat emon, ez? 12 enpresa izatetik, 150 enpresa izatera pasatu gara, orain 4. plan estrategikoa ere ireki dugu, eta hildo horretan, konexioa eta kooperazioa, oinarrizko gauza bat izango da. Kluster eguna batzar orokorra edo jardunaldi profesionala baino askoz gehiago da. Leku ezin hobea da sektoreko katebegi guztiak elkartzeko eta kezkak eta iritziak trukatzeko. Mai inguru eta ponentzia baten mai inguruan, danok bilatzeko, ez da, orduan gure merkatuko tendentziak eta gure erronketaz berba egiten dugu, eta azken fina, sektoreari bere irudi hori proiektatu, ez da, zer dan gure sektorea eta zelako indarra daukan. Eta azkenian, gela honetan gaude, 60 bat enpresa, klusterreko bazkideak dira guztiak, eta aforoa bete egin dugu, ez? Da hemen, enpresa bakotza bere produktuak daztatzera ekartzen ditu, eta azkenean guretzako da, elkarlan hori egiteko momentu egoki bat, ez da? Elkar ezagutzeko eta denbora askotan lanean egon garen pertsonekin berriro elkartu, eta hori da azkenean klusterreko esentzia, ez da? Rosa Carabel, Eroski taldeko hizlariaren esanetan, enpresa banatzaileak konpromiso handia du tokiko ekoizleekin,
Eta hori ezinbestekoa da lehen sektore indartsu bat izateko. Gure mailako banatzaileak funtsezkoak gara. Kuota oso garrantzitsua baitaukagu lurraldean eta argi eta garbi egiten dugu tokiko produktuen eta lehen sektorearen alde. Gure misioa eta balioak kontuan hartuta, lehen sektorearen sustatzaile izan nahi dugu. Gaur, foro honetan, oso garrantzitsua da euskal elikadura kate gisa egin dezakeguna nabarmentzea. Lehen sektoreak, ekoizle txikiek eta banatzaileok gauza asko egin ditzakegu batera. Aurrean ditugun aukerak ugariak eta erakargarriak direlako. Son numerosas y muy positivas. Berritu eta ikertu gabe sektore bat lehiakorra izan daitekeela pentsatzea ezinezkoa da gaur egun. Hoiek dira teknikaren ardatzak. Ikertegi horren helburua da Euskadiko lanbide heziketa Europako abangoardian egotea. Eta gaur biztaratzen ari gara hemen nola eraldaketa teknologiako horrek ere bai, eremu virtualak edo elikagaien inpresioa irudek ere bai, nola tendentzi berrietara, konsumo berrietara eta egokitu behar dugun, eta nola ez gure helburua lanbide heziketako formakuntza delako, ez? Lanbide heziketako ikastetxeak, familia profesionalak elkar lanean ezagutza guzti hori, bai enpresekin, bai unibertsitateekin, zentro teknologikoekin ere bai, gure gizartera irakasleen bitartez eta ikasleen bitartez saiatzen dena. Dena den, historia, tradizioa eta kultura dira oraindik ere elikagai batzuen zutabeak. Adibidez, Añanako gatzaren kasua hori da. Añanako gatza oso ona da, gutxi edo neurri txikiarekin ez dago goxo janaria, gehiegi askoz gazia dauz, baina proporzio honenean oso ona da. Ostalaritza garrantzi handiko katebegia da elikaduraren balio katean. Bilboko ostalaritza goi eskolak Artxandan garatu dituen produktu berriak aurkeztu zituen. Gaur etorri gara ona gure lana erakustera. Hemen erakutsiko dugu egin dugun produktu batzuk Bilboko goi ostalaritza eskolan. Ekarri dugu egin genuen azken produktuak. Kluster eguna berriro ere arrakastatsua izan zen, eta Arabako Errioxako ardoak, bakailoak, kroketak eta azken teknologiak hizpide hartuta, geroari buruzko kezkak eta ilusioak partekatu zituzten eguneko protagonistek. Aurreko asteburuan Bermeo urdinez jantzi zen, Arraina Azoka ospatzeko. 30. edizioa izan da, egitaragua ekitaldiz beteta egon zen, eta milaka pertsona erakarri zituen. Azoka Lamerako karpan inauguratu zuten, eta ekitaldia beste edizio batzuetan bezala Ramon Basaldua kazetariak gidatu zuen. Ohorezko aurreskuak eta xingola mozteak azokako ekitaldi hunkigarrienetako bat ekarri zuen. Egaluze sariaren ematea. Bego Gangoitikangak jaso zuen saria merezimendu osoz. Arraina Azokaren sortzaileetako bat izan zen, eta 30 edizioetan biziki hartu du parte antolakuntzan. Aurten 30. Arraina Azokan saritze jasotzie, super emozionante eta ilusionante izan da niretzako. Orduan eskertu nahi dut, erabakitze hartun dauenari, ze pentsa dauilakon momentu egokiz ezala, eskerrik asko eurei, da eskerrik asko, gero horren ondorioz jaso dota zen, berba gozo guztiz dei eta dana. Eta bai eskertu behar dut eta zelan ez, neure lankidea da inpolitzen handu izan, zain neugaz 23 urtetan bizokagoz gozatzen eta sufritzen Arraina Azokagaz, eta orduen momentu oso gozoan agorain eta eskerrik asko.
Bitxororoz, Eusko Jaurlaritzeko nekazaritza sailburu ordeak azoken eta merkatuen zeregin garrantzitsuak azpimarratu zituen. Promozionalak dira alde batetik produktuarekiko, promozionalak dira turismoa eta eskualderekiko, eta enpresak elkarrekin egoteko eta ekosistema sortzeko modu bat dira. Horrekatik nik uste dut babestu behar ditugula aldan gehiena, eta hau bereziki hau oso lotua dagoelako lurrari, itsasoari, bertako produktuari, eta horrekatik importanteak dira feria hauek. Arrain azokak arrakasta handia izan zuen, eta Bermeoko erreferenteetako bat da dudarik gabe. Hau mahasti zar bat da, eta urte sasoi honetan ernetzen hasi da. Araban dago, baina ez, bitxia bada ere, ez kaude Arabako Errioxan. Urbixun gaude, Arabako mendialdean eta eskualdean gelditzen den azken mahastia da hau. Duela 80 urte landatu zuten, kanpezutik oso gertu dagoen Urbixuko txoko zoragarri batean. 1500 metro karratuko mahastia da barietate anitzekoa, garnatxa, biura, tempranilloa eta moskatela ematen ditu. Guardiako Gil Berzal upategia hasi zen duela urte gutxi mahastia uzaintzen. Bueno, pues estamos en Urbixu. Urbixun gaude, Arabako mendialdean. Leku hau gure eskualdea, Guardia baino asko iparralderago dago. Baina Arabako hegoaldean jarraitzen du. Estando en el sur de Álava. Harritu gaitzakeen lehen gauza altitudea da. Hala ere, 630 metroko altueran gaude, Arabako Errioxako mahasti askoren garaiera abertsuan. Garrantzitsuena latitudea da. Mahasti hauek klima atlantikokoak dira, eta gainera, Urbixun daude, Arabako mendialdeko herririk eguzkitsuenean, tontorrez eta mendiz inguratutako leku batean. Mahatsaren kalitatea faktore askok baldintzatzen dute, baina lurra da faktore garrantzitsuenetako bat. Para mí, pues el clima... Nire ustez, ardoaren eraginaren 50% edo 60% klima da. Gainerakoa lurzorua, zaintzak eta tokiko kultura eta tradizioak dira noski. Hemen lurra buztintsuagoa da. Hau guztia itsaspean egontzen, eta fosilez beteta dago. Bila hasten bagara, fosil desentea aurkituko ditugu berehala. Eta lurzoruak ardoetan bere lorratza uzten du, noski. Ni hori errespetuz lan egiten saiatzen naiz. Ardoari hori transmititu dakion. Dena den, beste leku batzuekin alderatuta, hau desberdina da. Mahastia naturaren erdian dagoenez, lurrak, barietateek eta hemen egiten ditugun lanek, euren lorratza uzten dute ardoetan. Eta gainera, nik horrela izatea nahi dut. Quiero además que sea así. Negua ez da gogorregia izan, eta udaberri ezegonkor honetan mahatxondoak ondo doaz, oraingoz. Está haciendo una primavera... Bitxia bada ere, udaberri freskoa izaten ari da. Hasi baino ez da egin. Beraz, baloratzen zaila da. Hala ere, lehen matxalkoak ikusten dira. Ekoizpenak ez du itxura txarra, ikusiko dugu. Gauza asko gerta daitezke oraindik. Eremu honetan izotza egin dezake. Egia esan azken izoztetik salbatu zen, baina bai, izotza egiteko arriskua dago. Fauna basatia ere badago, horrek gauzak gehiago zailtzen ditu. Beraz, matx mordoak ikusi arte, ezin dugu jakin zer gertatuko den, baina ernetze prozesua nahiko ondo da. Bastante bien. Arabako Foru Aldundiak bat egin zuen Gil Berzalen Buskando proiektuarekin. Gaur egun, ia ez dago mahastirik hemen, baina garai batean bai, bazeuden, eta berreskuratu nahi dituzte. Yo llevo un viñedo de diputado. Guardian, Aldundiaren mahasti bat zaintzen dut. Han ere mahasti batzuk berreskuratu zirelako.
Nirekin harremanetan jarri ziren eta esan zidaten. Begira, han badago lur sail bat. Badakigu mahasti lurraldea izan zela. Aztertu egingo dugu. Eta honelaxe hasi zen. Mahasti sail hau gogobizi zaindu zuen Jesusek. Bere aitaren lanbideari eusteagatik egin zuen. Bera irakaslea zen, baina mahastiari eutsi nahi zion. Gogobizi zeutsi ere mahastizain profesionala izan gabe. El encantado porque ha visto... Pozez zoratzen dago, bere mahastia berpizten ikusi duta. Nostalgia eta aitarekiko errespetua pizgarri zituen. Mahasti honetan azizela pentsatzen dut. Bapatean, ikusi du mahastia berriro zainduta dagoela. Mahastiei buruz ulertzen duten pertsona batzuk dena arduratzen direla. Beraz, pozik dago. Eta batez ere horren atzean ardoa dago. Lehen urtaldiko lehenengo botila harentzat izan zen. Para él fue un regalo. Aurrean dugun mahastiko mahatsarekin Orbiso istora ardoa prestatzen dute. Izena herritik eta hurbileko amildegitik datorkio. 12 hilabete eman ditu barrika barruan sartuta eta Arabako mendialdeko zapore eta indar guztia gordetzen du. Estamos en el mercado con la primera... Lehen urtaldia atera dugu merkatura. Eta ezin hobeto transmititzen du Arabako mendialdean daukaguna. Oso ardo fina da, oso dotorea. Fintasuna bilatzen du, eta mendiko nabardurak. Arabako Errioxarekin alderatuta, ardo desberdinak dira. Garnatxaren fintasun horrek, eta batez ere hemengo lurzoruaren nabardura hoiek, nortasuna ematen dieteta. Ardo freskoak dira. Berez horrelakoak dira. Azidotasun nabarmena dute. Baina latitude hauetan hori guztia naturala da. Leku hau ez da oso eguzkitsua. Ez du bero handirik egiten. Eta gainera, 2020, lehen urtaldia alegia, oso freskoa izan zen. Beraz, freskotasuna da ardo honen ezaugarri nagusia. Freska. Saulek eta bere anaia Benjaminek daramate Guardiako Gilberzal upategia. Gurasoen lekukoa hartu zuten eta euren familiak 3 belaunaldi daramatza ardoa egiten eta 5 belaunaldi mahastiak zaintzen. Mahastiko ardoen eta nekazaritza ekologikoaren aldeko apustua egin dute. Sí, bueno, Gilberzal, efectivamente... Bai, Gilberzalek horrela lan egiten du. Naturarekin oso lotuta. Ez du lotuta beti. Herbizidarik eta gai kimikorik erabili gabe. Animaliak sartuz eta landaretza hazten utziz. Hortik baitatorkio indarra mahastiari. Mahasti bat horrela zaintzen duzunean, ardo onaren konplexutasuna eta unkidura lortzen dituzu. Cuando se trabajan de una manera. Hemen Saulek mahasti desberdin bat aurkitu du. Klima atlantikoak, lurrarekiko begiruneak, lurraldearekin bat egiteak eta eredu erabat ekologikoak berezi bilakarazi dute mahasti hau. Guztiz bat dator Gilberzalen filosofiarekin, upategiak lursail bakoitzaren eta barietate bakoitzaren berezitasuna bilatzen baitu. Oraindik ez dira goizeko 6ak eta hodei artean erdi ezkutaturik dagoen ilargi handi baten azpian, Lorenak, Otxandioko bere etxea ahuntzen ukulutik bereizten duten metro urriak egin ditu. Gaztamota ezberdinak egiteko erabiltzen dituzten 80 jauntzak jetzi behar ditu. Egunean behin bakarrik jesten dituzte eta esne gutxiago lortzen duten arren, hobeto aprobetxatzen dute gazta egiteko. Otxauntze txaldeko ahuntzek urritik abuztura ematen dute esnea. Gure lana goizeko 6 bueltan hasten da, aurten ordeño bakar batean gabiltza, aproba egiten, eta normalean kanpaina hasten dugu urri hasieran, eta bukatzen dugu uztaia amaieran, abuztu hasieran.
Murciano Granadina arraza aukeratu genuen alde batetik bere tamaina txikiaren gaitik, eta bestetik bere esneak daukan berezitasuna gaitik, zapore aldetik eta estrakto aldetik. Lorena duela 6 urte hasi zen abentura honetan, berak eta Fede bikotekideak bizimodu hau aukeratu baitzuten beraientzat eta Naroa eta Oroitz alabentzat. Proiektua 2018an hasi gendun, planteatzen, eta ja pasatu dira 6 urte, ez? Azkenean hau bizitza aukera bada, eta baserria asko gustatzen zitzaigun, animaliak, eta oso argi genuen, ez? 2 ordu geroago jetzialdia amaitu da eta garbitze lana dator orain. Garbitasuna eta higienea oinarrizkoak dira beti, baina are garrantzitsuagoak dira elikagaiak ekoizteko leku batean. Garbitasunaren garrantzia ez, beti dagor. Azkenean gaixotasunak eta infekzioak ekiditeko, erarik errezena garbitasun on bat mantentzea da. Instalazio guztiak ere garbi daude. Horrek eragina du hazienden ongizatean, jakina. Ahuntzak bazkatzera ateratzen dira eguraldiak hobera egiten duenean eta belardiak lehor daudenean. Otsauntzen edoskitze artifizialaren alde egiten hasi dira. Antzumeekin elikadura artifiziala erabiltzen saiatzen gara, hemen ongizatean gaitik eta gero gaixotasunak ere transmititzeko orduan oso herramienta oso ona da gaixotasun horiek ekiditeko. Orain, etzalekuak jartzea eta haziendari jaten ematea dator. Jateko ona, esne ekoizpenaren onurarako da, zalantzarik gabe. Alpapa pixka bat emango diegu, galtzo pixkat ere bai, azpizekein eta utziko diogu jan eta deskantzatzen. Elikadura azkenean esplotazio baten garrantzitsuena izango da, edo garrantzia handien daukana. Azkenean norbait dauzkan errekurtso edo lekuaren arabera eta arrazaren arabera saiatzen gara ahalik eta produktibitate gehien ateratzen eta ziurrenik erronkarik handiena izango da etxe bakoitzean. Goiz lantxu batean, egunero bezala, Lorenak etenaldi bat egin du Oroitz prestatzeko eta ikastolara eramateko. Alaba zaharrena, Naroa, ondo moldatzen da bere kaxa. Lana eta familia uztartzea garrantzitsua da Lorenarentzat. Egia da, hasieran oso gogorra dela, konziliazio aldetik eta motivazio bat izan zen alabak etxean eduki behar izan eskero, nobera etxean lanean baldin badago ere, erreztasun gehiago dagoela alde batetik, ez? Bestetik, zailtasun handiak. Azkenean hemen ordutegi batzuk ere badaude, neskatoak ordutegi batzuk dauzkate, gaixo hori jartzen direla, hau eta bestea, gogorra izan da, ez? Azkenean eurek txikiak izan direnean, askoz ere gogorragoa, baina denborarekin eurek autonomia gehiago daukaten einean, errezago eramaten da. Duela 6 urte egin zuten apustuak merezi izan du, baina bidea ez da erraza izan. 6 urte eta gero, lehenengo urteak oso gogorrak izaten dira, azkenean erronka asko daude, baina orain ja esan dezakegu daukagula pixkate kontrolatuago, animalien asuntoa, gaztandegia, salmentak, ja estabilidade baten sartzen eta ia esan postekoa dela ez, gai izan garela gauzak aurrera ateratzen eta mantentzen ari garela. 2019an Euskadiko ahuntzez lehen elkartea sortu zen. 14 bazkide dira eta eginkizunetako bat bazkideak ondo prestatzea da. Badira 5 urte edo ahuntzai elkartea sortu zala,
gu hasi ginen momentu bardinean, praktikamente, eta, bueno, sorte handia auki dugu, ez? Erraztasun handiak eman dizkigu, bai guztion artean ezagutzeko, batak bestearen gaine jakiteko, eta ikasteko. Azkenean, elkartearen helburua formakuntza da, eta laguntza batzuk ere lortzea, azken baten hasten zaudenean oso garrantzitsua diren laguntzak, ez? Orain, ardi, ahunts eta behi esnekien ekoizle elkarte handiago batean batu dira haiek guztiak. Euskal esnekigileen elkartea, momentu honetan jaio barria dela, ez? Nik uste oso garrantzitsua izango dela. Kontsumitzaileentzako jakiteko zer daukagun, ez? Euskal Herrian azken batean elkarte honek elkarteren barruan, bai behi esne, ardi esne, ahunts esne, produktore guztiak gaude barneatutik, eta daude produkto pila bat, gurina, gaztaiak, jogurrak egiten ditugunak, eta izango da kontsumitzaileak ezagutzeko zenba gauza egiten direnez, azkenean ezagutzeko erabat. Familiak, animaliak maite ditu, eta txal bat ez ezik, zaldiak ere badituzte, oraindik geratzen zaizkien tarte libreetarako. Ahuntzez aparte, azkenean gure ogibidea eure direla, beste animali batzuk ere baditugu, asko gustatzen zaizkigulako, kapritxorako, azkenean behia, txakurrak, eta denbora librea daukagunean, zaldiarekin ere bueltatxo bat emotea asko gustatzen zaigu. Lorenak esne gordinez prentsatutako gazta gazituak gaztandegira eraman ditu, aireztatzeko. Ontze ganberan buelta ere eman die gaztei. Gaur oreora sartu behar ditugu gazta prentsatu hauek, esne gordinarekin egindako gazta prentsatua dira, eta atzo gatza eman nien, eta orain oreora juteko momentua da, azala lehortzeko eta prozesua jarraitzeko. Hau oreo kamara da, eta egiten ari naizena da gazteri buelta emon, azkenean azala ondo formatzeko, eta gero hemendik joango dira madurazio kamarara. Antxumeak berme guztiekin saltzeaz gain, 5 gazta mota merkaturatzen dituzte Otsauntze txaldean. Gure produktuak 5 dira, gazta fresko mota 2, bat Burgos tipokoa, bestea untablea, eta gero daukagu esne gordinarekin egiten dugun prentsatua, eta gero semikuratu batzuk, pasteurizatuetik daudenak. Herriko denda txikiak, azokak eta etxez etxekoa dira Otsauntzeko produktuak merkaturatzeko bideak. Familiako etxalde batean eta artisau gaztandegi batean egindako gaztak dira. Hemen, produktu bakoitzak zeharo bokazionala den jarduera baten ezaugarria du.